Jadara amagu, amarregun, amarramaikagun greban, eta, bueno, patronalak oraingoz ez da gurekin eseri, ez digute zer esan, bai hasi garela, pixka bat, udalekin eta hitz egiten, udal batzuk ere ja KPI-a enpresei ordaintzen ari dutelako. Orduan, hori eskatzen dugu udalei pixka bat ere, ba, publikoki, ba, esatea enpresei ba, gurekin esertzea. Osea, zerbait, osea, gurekin hitz egiten, hitz egitera esertzea. IPC para no empobrecer! IPC para no empobrecer! Bueno, langileak, aber, asko daude gogor oraindik, eta, bueno, zerbait lortu arte aguantatuko dugu, baino bai egia da, bos, batzuk ja diru arazoak izaten hasi direla, baina, bueno, hasiko gara igual ere dirua pixka bat biltzen, ba, langile hauei laguntzeko, eta hori, ba, aguantatuko dugu.